Bueno, herrian gertatzen da, azkenengo urteetan edo urte gutxitan, jubilatu berriak, etxetik kanpo lan egin dugunak, gero eta gehiago gehala. Eta horrela, elkar batzuk ezagutzen ginen, eta ikusten gure bizitza denbora iraupena gero eta luzeagoa dela, konturatzen ginen gizarte aldatu da bezala, gure geroa, gure zahartzaroa ere desberdin izango dela. Hau da, gure aurrekoak etxeko babesa izaten zuten, izan dute, eta dute oraindik. Orduan, gu oso pertsona aktiboak izan gera, eta horrela elkarra ezagutzen ginenok, hasi ginen bata bestiari deitzen edo konektatzen edo kontaktatzen, eta hori izan zen, gure, hasi ginen gure artean elkartzen, da behitu talde bat osatuko bagenu, eta pixka bat aztertu gure herri honetan, herri polit honetan eta txiki honetan, nola gure zahartzaroa atseginagoa izan, orduan hortik abiatu ginen. Konturatzen ginen baita ere, egoitza bat daudela, etxez-etxekoak ere bat daudela, baina gero badago beste egoera bat, etxeko behar bada igual ez dezu, horren beharra izango edo egoitzetarako beharrik ere ez. Orduan nola egin gure etorkizuna biziagoa. Hortik abiatu ginen, eta horrela aurtengo partian izan da, poliki jungera juntatzen, esaten duten bezala, denok gera aktiboan egon garen pertsona. Eta jubilatu gazteak. Momentuan egin dugu entzat udaletxearekin aktuaren hobetu, baita jubilatu egoitzako talde egin hori, eta donen artean utzaka duen gai hori sargetik iruditzen du, etzako lan baten, berezidu garantzik etzako lan baten, eta ez dugu horren asko da horra egiteko. Bestaldetik zaintza aldetik ere, pixkatu iruditzen zago, etxeko zaintzaren horreko baikela, hobetu baikela, eta egoitzako hori azkeneko pausu ez hori, ikusten dugu kapitaleko tarte hori egin du gero gero txian baldu, eta ikusi ze behar daude, eta hori erantzun dizugan duen. Eta bestaldetik baita ere, iruditzeko komunitatean, hau ez dara behar bakarrikan gobilatu dena, eta zartzaro gobernek izkitak komunitateko osoko gehiago da hori, danon artian hori gutzak bat dutia egoki ditzen, hortik epokatu dugu bizka. Egin duke, bizka familie, babes bizka emanez, egizten dian laguntza behar dutela zaintzarako, egitzen dian bizka galduka, eta hori bizka eta asesoran laguntza bizka eman, baita ere herria zabaldu gai horrek, eta gero horrek ere zaintza atsegin bat lortu nahi duke bat enterentzako zian. Eta ezin duen gaur duen nefokien oso ekonomikoki biltuta daude, eta ematen du zartzaroa diru egiteko dala, eta bizka horregoan kakodetan horretxeik bizka horre egiteko. Bizka hortik ikusten. Etzi, eukiko dugu gure aurkezpena, zeintzuk eran, zeintzuk osatzen dugun, zehar asmorekin, eta hori izango da herriari begira gure aurkezpena. Hori izango da arratzaldeko zazpitartietan jubilatuen taberna. Eta hori izango da lehen urratxa jenteari begira, eta gero gelditzen zaigu, orain udara dator, horreten bat edo oporrak dano bezala izango dugu, eta gabonak aldera edo abendu aldera nahi dugu, idatzita gure finkatuta pauso batzuk, eta sendotuta pixka bat gure egitu ze gorputz eman nahi diogun, baina gabonak aldera edo gure epe izango ditzateke beste urratxa edo gabonetarako matea.
gutxi gora bera. Bueno, bila da, datorren astazkenean, martxoaren 7-etan, jubilatutarren bertan, bila egiten dugu herri guztiari, gure taldearen aurkezpena, eta baita ere, Goitzako